Kaixo, hola, hola. Bueno, hasi da, merkatua. Ongi etorri denai, aurtengo gazte ekintzaietan merkatura. Aurten jende pia gertura da, ai ama, que asako, ai. Jende pia bat da, que fuerte. Eskerrik asko etortzagatik, vale? Ta bueno, ez balen bakezu esen naizen, Ian Ruiz naiz. Marmarrian podcasta dakat. Podcast hontan gauza asko gertatzea, seguru nago kamara atzian zaudestenak bakizuela zein naizen, baina ez balen bakizu esen naizen, Marmarrian podcasta dakaten zara ustar arrunt ban naiz. Ian Ruiz, lasaien ibilin itzan, gero teizan, gauza pila bat inditut, eta ba hementxe nao, que fuerte. Ez dakit, igual anekdota bat kontatuko izuet, etorri baino lehenuo, hola, neon Markelekin, etorri naiz, ez dakize, eta esan dut. Ai, ba, guazen sare sozialetan behiratzea, guazen gauzakitea. Eta sartu geha diario baskoa, eta denak zeuden Markel, Eklater, Aialo, gauza pila bat zeuden, eta Marmarrian faltazan. Eta nik emendikan esan nahi zuen mesedez, urrengoan kontuan hartu, ze komunikazio arloan garrantzitsua da, holako gauzakitea, eta hori, hemen gaudela, nien naizela gazte sortzaile bat, enago gauzakiten, baina hemengo lanare bai garrantzitsua dela, eta nire amets baten bilan abil, orduan mesedez urrengoan kontuan hartu, bale? Eta, bueno, nola izangoa dinamika, ba kontatun goizuet. Hemen jende pila bat dago. Jende pila bat, baina bueno, ikusteitu zuenez, mai asko daude, gazte sortzaile pila daude, hola, hola, eta bueno, bakoitzakin hitzein goet, kaixo, zuek ez dezu ikusten, baina honea etorriko ja. Bakoitzakin hitzein goet pixkat, kontatzeko, zeiteuen, ze ez, nola, eta bueno, ba, asin gogea ez? Asin gogea? Ai, que fuerte. Bueno, mesedez, lehenengo pertsona, Dark Mark, txalo bat! Ez que, enziemen jarriko nun mikro, baina txepateatzen nahi zait, orduan, komodo? Hor, Ondo? joder. Obeto kendu, kendu. Hola, Hola ya está. beto, ez? Bai, asko Hola beto. beto, hola beto. Kaixo, Markel. Ondo entzutea, ez? Ondo entzute zait. Markelei ondo entzute zaio. Hola! Bueno, ba, bajo itzein, gauza importantiak esaten nahi geha. Kaixo, Markel. Kaixo, Ian. Kontatu jazu, zeitezu hemen. Zeitet hemen, ba nere gauzak erakutsi, no? Ze gauza bekin inberdia. Ze bestelan un erakutsiko ditut, beste herri baten ez, nire herrien erakutsiko ditut. Ta hori pixkat. Baina zein dia zure gauzak? Nire gauzak babetut, dakat postuan, nire kantzontzio mitikoak, bigarren eskukotelakin inda, eta merkatura ekarri ditut, alkandora batzukin inda, kantzontzio batzuk, erakutsingo ditut. Pasa norbaitek kantzontzio bat. Mesedez. Venga. Ala. Itxoin, Txan, txan, txan. Ta bitu, alkandorakin inda daude, hemen botoiakin pakete dela freska udaran, está todo pensado, Txalo bat, no? Hola ez dia tratatzen gauzak, baina bueno. Ta gero nire sudaderak, nire mertxana, aurtengo mertxana, berria dela. Venga, bota ere bai, venga, bota. Horrek asko pixatze, orduan pasan bezedez. Mila esker. Aurkeztuko eten kolekzioan inspirauta dago, eta bere objektu mitikoa daude, beta aurreko batzuk, imperdible bat, nire logoa, eta ante todo, hau ez da merchandising, hau moda da, bale? Así que moda aurrea. Hashtag gaztekintzaietza. Ta bueno, ez dugu esan baino... Ze. Lukazo Erdoil 2023, arraunlari. Ni ez, gauza prenda hau. Zu ez. Ni arraularia ez, mesedez. Errespetatzet, baino, gu arraunen ez da biltzen. Ta bueno, gaur desfile bat dago, merkatu hau da gero, eta desfile honetan 3 diseinatzailek hartuko be parte, eta horien artean zu zaude. Bai. Nervioso. Pixkat, bai. Asko. Pixkat. Asko. Gero gehiago. Gero gehiago. Gero gehiago. Bueno, esan berra dago, desfile hortan ebai nik presentatu ingoetela, ez dakit nola, ze zuk bakizu, bueno, kamaratzekoak bakizue, Marmarrian ene onda dago. Lehenengo kapituloan ikusi berriro, mesedez.
ikusi. Eta, bueno, bakizuen ez edo, ez dakizuen entzat, marmarrian pizkat improvisaua da. Ez da o gidoikan, ez da o preparazioikan, baina, bueno, gaur gidoi on bat indet, dena puntautakat, izenak, markak. Eskerrak? Bueno, hemen jartzeu Dark Moda. Dark Moda. Ta hori bakarrik Ta atakat. hori naiz, eta punto. Ta da, Zarauzko modan errepresentantia. Pixkat, no? Ez? Bai. Ta, bueno, esan diazunez, bueno, gaur parte hartuko zu, zure kolekzio erakutzeko zu, zertan datza kolekzioak? Komenta unun bezelan lehenengo kapitulan, marmarrianeko kapituluan, ongi etorri infernura izen hau, eta pixkat itzaiteu nola da mutil femenino bat, nola jolasteun aplikazio batetik beste mutil batekin, eta como si fuese mutil hori pesadilla bada, eta orduan ikusiko zue pasarelan, demo guztian, bueltak aidala ematen, hasta que te levantas, eta ikustezu aplikazio hori baino gehiago zehala, eta ja, ni me callo. Osa, histori badakatzean, ez dakit pertsonala dan edo ez? Pizkat pertsonala bada. Pizkat iluna. Iluna. Baina, bueno, garrantzitsua daulako proiektutan histori bat erakustia edo zerbait mezu batekin jutia, azkenean jendeak bizualki informazio asko bere ganatzeu. Eta, bueno, nik ikusitakat zein duen, eta marabia bada, así que mesedez, gehatu hemendikan, aulki asko daude, eta bestela tente, mesedez, ez da inbesteako. Orduan, nik usteet, gaurkoa izango ala, lo más. Bai, brutala izango. Lo más. Nik hori ez dut grabatuko, etxeantza bestenantzat barkatu, bale? Produkzioan pertsona bakarra dago, nodoi abasto, orduan, mila esker. Produkzioko aire bai txalo bat, mesedez, naia. Esan naia! Ze ondo, ze ondo. Bai, eta nahi baizu itxoin, esanin berdet. Horratzian, gure fashion filma dago, nahi baizu ikusi, buklian dago jarritan, hor, en un proiektor, ikusi, bai, en ese kuartutxo, nere fashion filma dago. Desfilean kolein berda, orduan hor ikusiko ezue, baina nahi baizu hon ikusi, eta historiak jarri, Instagramen eta hola, @darkstudio. Eta @gaztekintzailea. Gaztekintzaileak, mesedez, bai, menziona, Instagramen deula. Ze, bueno, esan berra dakau, aurten ebai innovatu indeula. Kontu bat indegu Instagramen, bertan gauza pila bat ioitugu, bakoitzan aurkezpenak ditugu, ze sare sozialak garrantzitsua dira, eta kontura ugea, lehengo urtetikan aurtengo tarte hortan, boom bat izan da. Boom bat izan da. Boom bat. Osa, hau bomba da. Bomba da, jende pila bat. Azako. Ez azte obligauta etorri, no? Bueno, pizkat. Eta, bueno, kontatu jazu, kolekzioa iten ezinan bitartian, prozesu horrek zenbat denbora eraman dizu? A ber, prozesua dator, erdoil 2023-tik, nire momentu bat atazkauta kreatibamente, esango genuen, eta patian aurkitu nun historio bat, bueno, gertakizun bat gertauzen ere bizitzan, eta zanun ontaz nahi ditzein, ze azkenian gure herrian kera zono gehi esparruan asko gertatzea. Bai. Eta orduan, había que dar voz a esto. Eta hortik hasi nintzen pixkat investigatzen, diseinadoriak, zer da niretzako nola sentitu nahi zen, eta orduan, kolekzioan bai sentimenduak daude, ez diala pertsonaiak, sentimendua diau. Eta hori, eta bueno, garajian egon naiz a muerte, ez da nire lagun batekin egon naiz lijatzen, lukustillak erretzen, eta hola. Esto es cosa de garajes, Cosa de garajes. Marmarrean ebai garaje baten itea, enun esan berko, baina bueno, ikustezuen estoki ezberdin baten gaude, pizkat aldatu indeu dekorazioa. Hau ondo da hori bai. Low cost, baina bueno. Baina garajek bere xarma daka. Bere xarma daka, baina bueno, Santa Clarako konbentuak, ebai. Nei morbu amate, temenotiak. Bueno, Markel, zurekin bukatzeko eskerrak eman, hemen parte hartzagatikan, sorte hon, geroko pasarelan, gero presentatuko jot, ikusiko zuen hola jungoan, eta segiolako gauza piaiten ze mezu oso potentiak emate dituzu, eta jende askoi bide asko irekitzaizkiguzu. Mila esker. Txalo bat! Bueno, mesedez, urrengoa, Usue Arginano, honek emateu karnizeiko kolan zaudela, etorrin berduela, zenbaki hartu berdezula, arategia barkatu, Gero esateiek gaizkitzeitetela. Gero. Ondo entzutea, ez? Bai, Gustoa. Bueno, bitartian, hori, Usue, etorri mesedez, txalo bat Usuei. Oso ondo.
Bueno, pizkat presentatu ingo izuet, Uxe Arginano da, moda diseinatzailea. Bueno, bea, leheno komentatu izuet, pasarelan 3 diseinatzaileek hartuko huela aparte, bea, bigarrena da. Kontatu jazu mesedez, zure esperientzia, zure bidia, zure prozesuak, ideiak, kontatu. Hartu lasai, bai. Bueno, kaixo. Ipuntx. Bueno, nik moda ikasteet, 3. urtean nao. Ta, tximaz, jabukatzen nao, eta gaur ingoitut presentau urte hauetan indituten lanak. Ez da, dana ez da kolekzio bat, baina kolekzioetatik hartutako piezak dira eta diseinuak, eta hor ikusiko zue, tximaz, mezkla bat de todo. Urduri notatzei zute ez pixka. Bueno, gero desfilia oso ondo jungoa, beak azaldu dunez barkatu 5 pieza izango ja, ez? Ez 8. 8! Txalo bat! 8 pila bada! Gaizki apuntautanekan. Bueno, da 8 pieza horiek ezberdina dira, ezta? Bai. Baino, en conjunto, zure ibilbide profesional horren islada bat esango genuke dela, ez? Hoi da. Eta, bueno, nolako denbora, zenbateko esportzua eman dizu hau dena egiteko? Izan dira lanak, 4 bakoitzean eukituten lanak. Bueno, uniko lanak. Bai. Ta batzuk asko kostau zaizkit, porque saio izan dira, beste batzuk errexo, denetik dago. Dana asignatura diferentetan, batzuk dira de materiales, imaginau, mikrocemento jarri berri izan diot batei, beste bat de patronaje, de confección, denetik dago. Bueno, baina aprobatu dituzu, ez? Bai. Aprobatu ditu, ondo dijoa karrera, oso ondo. Eta, bueno, kontatu jazu, badakazu erreferentzin bat zure piezaketako orduan, edo norbaitekan fijatzezea? Bai, inspiratzeit asko Esquiaparelik adibidez, diseinadore bat dela, Rico Owens bai gustatzen zait, Balenciaga. Ui, Balenciaga oso ondo. Bai, zimaz, beti juten naiz feminidadea, pedreria, sensualidad. Bueno, hain ikusiko zue. Bueno, laizter ikusiko ze hori da. Eta, bueno, esan diazunez, feminidadia, pizkat morbu, bai, igual elegantzia hori, ez? Eta pasarela hauta gero, ze gertatuko Uxe Arginanokin zure ustez? Kolekzio bat atako ezu? Ez. Nik ez den nahi marka bat sortu, nahi gustatzeit jostia, gustatzen zait mundua, baina ez naiz ikusten marka bat sortzen. Ingoitut gauzak niretzako, nire lagunantzat, baina ez. Osa, bakarrik init ilusioa gauzak presentatzea, baina ez da izango marka bat. Pasioa da, zure pasioa da, hobi moduan, oso ondo. Bueno, nik ero pasako izkizu nire taiak, eta zozengo jazu etorku zunean, bueno, mi esker, Uxue, sorte on gero, badakit oso ondo ingo ezula, eta mesedez txalo bat. Eskerrik asko. Bueno, urrengoa mesedez, Eba, etorri, Maira, Eba, mi esker. Bueno, zuek bitartean, gauzak erosten, gazte sortzaiai, laguntza hori ematen, kiston jende jatorra da opostutan, irrifarra handi batekin, nik ez dakat hemen ezer esaltzeko, gero pegatinak, igual. Kaixo, Eba, etorri. Txalo bat. Zemous, Eba. Jarri mikroa ze bestela, nitxuz te va a enseñar, te va a escuchar. Kaixo. Igual. Hartukoet. Hola, komo dago, ez? Kaixo. Bueno, Eba, kontatu jazu, zein da zure marka, zeitezu, zeba etorri zea, zeaizea saltzen? Nidakat menudo lio deitzen da, azkeneko postuan nago. Eta egiten dudana makramea, handia, txikiak, belarritakoak. Orduan, saiatzen naiz beti egiten nik jasotzen dut materialekin, harriak jasotzen ditut, lumatxoak. Orduan, pixka bat gauza organikoak egiten ditut, koloreak, beti pixka bat, un poco al kompas. Osa, zu jasotzeiz duzun gauzak erabiltzeituzu naturan, esango genuke. Saiatzen batzuetan, azkenean erosi baritut, baina saiatzen naiz gauza nahiko bereziak, ez dakit, atentzioa eramaten naten harritxoak, edo kontxak, edo makillak inkluso, joaten naiz ondartzara hartzera, dena. Eta nola izena du zure markak?
Izena? Bai, izen. Menudo lio ditzen da. Eta, bueno, kuriosidadean ekan, zeba da menudo lio, zeba? Bueno, menudo lio hasi zen, makramea oinarritzen da, nudotan, korapilotan, bai? Orduan, korapilo lio pixka bat. Gero nik ere lan egiten dut pixka bat kaotiko, orduan menudo lio nahikoa proposatzen ere markarentzat. Nik lan egiten dut material pilokin, orduan, oso izena proposatzen zitzaidan. Zure kaos mundu hortan sartzean marka bat, ez? Pixka bat, bai. Eta, bueno, erakutzi guzu zeitezun, mesez, ez balin baizue oso ondo ulertu, behitu ze gauza polititeitun, txalo bat, honek kristolan pia daka. Eta, bueno, kontatu jazu, zenbat tardatzezu olako produktu bat iten? Gehiago tardatzen dut pixka bat ideia egiten eta gero jau abididez erreplikatzen nahiko erraza izan daiteke. Baina da pixka bat pentsatzea, zer egin nahi dudan, zer gauza berezi jarri nahi dudan, orduan, ez dakit, guztira, ez dakit, ordu bat esango baina oso ez da erraza definitzea. Bai. Esan behar dizuna, azkenean makillak edo naturetako gauzak hartzen dituzunean, gero horrek eraman behar du prozesu bat, o lijatu, edo zure forma eman, horrek ere bai kostatzea, ez? Edo langintza bat. Noski. Material erabakitzea, material hori egokia, ez dakit nik egin nahi dut hau, moztu behar dut makilla, gauza guztiak, Eta, bueno, kontatu jazu, haintze gaudela hemen merkatuan, jendia gerturatua, saltzen aizea zerbait, ze ikustezu jendiak, ulertzeu kontzeptua, nola ikustezu? Ustez, baietz, nahiko gauza, batzuk nahiko bereziak dira, eta gero beti daude belarritakoa, dira gauza, errazenak ere, eta, ustez, funtzionatu egiten dora, bai. Bai, nik esan behar nizuna, mentxe, oain gaude hemen maidenak ikusten, eta denak dira, bitxiak, ez dakiz zer, jertziak, eta zure postua ikustia, zerbait berezia, un lío diferente, ez? Un kaos, pasada bat, nahi pila bat gustatu zait, enun ezagutzen, bai ikusi dutela olako produktua, baina enekin atzeko lan hori nolakoa zan, eta benetan, pasada bat dala. Eta mila esker. Eta etorkizunean, ze pentsatzezu, hau iten jarraituko zu, etenaldi bat ingo zu, produktu berri batzuk? Jarraitu nahi dut bai, baina ez dakit noruntz. Nola menudo lio da, nahiko irekia da, ideia. Kontzeptu ireki bat. Orduan aukera pilo bat azkat. Orduan nire ideia da pixka bat gauza berriak egitea, material desberdinak nahastea, ez dakit, pentsatu behar dut pixka bat. Sorte on, zure ibilbide hontan, espero arrakasta pila bat eukiko zula, eta gente, menudo liotik pasa, gauza politak iteitula, txalo bero bat, mila eskerre zaindu. Bueno, mesedez, urrengoa, irati, etorri. Bueno, hemen jende gehiago etortzen nahi da, jendetza dao, Zarautzerdi hemen dao, urteko ekitaldirik garrantzitsuena dao, jendetza dao, etorri irati, pasa erditik alasai, marmarrian dauta. Txalo bat iratiri, kaixo irati, hartu mikroaz hemen. Nei gertatu zait, igual soltatu, soltatu nahi bat. Ez bestela, hola behitu, soltatu hori da. Ze kontua da, hauek ekarritutela baino, pizkat txepa iteue, ze gero modeloak hola izan nahi balin badeu, beti txepa atzian. Bueno, isildungo naiz, mesedez aurkeztu zure bura, aurkeztu zure marka, zeitezu, zenbat etorri zaonea, zenbat eiza saltzen, ondo gaizkit dena. Bueno, irati naiz, nire marka edo egia esan oain dela oso gutxi sortuet, Aira izena du. Aira, H-ekin ogabe, H. Aira kon H. Eta I gainean 2 puntokin. Komplikaua, nire ezpaka izea izena du nik irati, eta Aira hortikan etorri da, eta gustatu zitzaiten bai sonoridadia, eta baita, biztarare bai nola itezun, estetikoki. Eta egia esan, izena jarri nun, izen bat jarri bertzalako hemen, osea, nahi ze dedikatzen. Obligauta, sentitu zinean. Ez ezer, baina egia esan, aukera suertatu zitzaitenean hemen eoteko, lagun batzun bitartez jazoka batzutan da parte hartu zuela komentatu ziaten, eta esan nun, ez da orduan apuntatu nintzanean esan nun, hasi berdet, materiala sortzen. Nigo atzen naiz barkatu, torri genala hemen bilera batin genula, da bila genala urduri. Ez genekala ez egin da, osea, zehose bai, baina esan
esan genula pila jarri berditugu, ze bestela. Bai. Aber Lan ze asko jartze egin deu. behar da. Eta Eta bueno, indeu, maia postua montatu deu, eta bueno, ez nun egia esan beste beste jende, eh? Jende asko hurbildu da zure postura, bai. Oantxe justo kuadrillakoak etorri dira, ja A erosketa ber, batzuk indizkiet, eta hortxe utzitut postua Kuadriakoak kontrolatzen. mesedez dirutxua gastatu, Ai, lagunak ai, hortako ai, daude, ai, lagunak hortako daude. Eta bueno, Ai, esan diazunez, marka oain dala gutxi hasi izan. Bai. Eta bai, nolatan bezala. hasi izan, edo... Ba, a ber, ni beti txikitatikan ere amata ize bat hemen daude. Kaixo. Ondartza, piztina eta hola jute ginean da beti pultxerak iten, baina umian bolitakin eta plastikozko gauzakin eta hola, kalitate eskasekoak eta hola. Beti gustatu zaite, esan beti gustatu zaizkit eskulanak eta holako gauzak. Eta aurreko urte bukaera aldian, langabezian gelitu nintzen, uste baino desente geixio luzatu zan. Eta esan nun, guain aprobetxatuko denbora libria, nire gauzakiteko, baina ja nahi nun zerbait kalitateko hain, aurrun hasi nintzen pixka materialak eta pixka kalitatezkoak eta bilatzen, pixka ulertzen ebai, ezta? Eta batez ere erabiltzeitut harri naturalak, eta, azero inoxidablekin nastuta. Eta hoxe, eta hoen, udara datorrelare bai, hain naiz pixkanaka, gauza beraniegoak eta kolore gehiokin hori kontatu. Morenuakin eta hola, nahi bazue pasan ere postutikan. Pasa postutik, Itxasoko izarrakin, eta hola, eta, Lehi bat inberko jazu, baina, Orduan, esan diazunez, azizan igual hobi moduan, eta igual gero hartu jozu guztioa... Nik egin disfrutatzetena da iten, orduan, dakate hotia arratzalde oso, takit, demora pila bat, hoxe, musikakin, sortzen, baina gero esatet, honekin zeitet, ez? Material honekin zeitet, eta, sortu zan aukera hau, eta esan, ni disfrutatzet iten, gero jendiai gustatze bazaio, eta, irtera ematen baldin baietit eituten gauza horiei, eta dirutxo bat atera, materialetan inbertitzeko eta sortzen jarraitzeko, primera. Nere helburua ez da ere hontaz bizitzia. Baina, bideo honetik atzoaz? Bai, ondo, sige, a ber. Ni jende asko ikustet orduan hori seinale hona da, Kuadriakoak beti hor daude. Bai, hortxe dazkat, fieles, familikoak ebai, eta bueno. Ta ni kuriosidades, porque ni adibidez pertsona bat naiz nun eskulanak, nulo. Bai. Pazientzi gutxi dakat. Eta, esan diazunez, eskulan bada, azkenean belarritakoak ikia eskusitean gauza bada, zenbat tardatzezu? Zenbat? A ber, segun piezare bai, askotan, adiezoan, hemen jantzita dakaten hau, klaro da, katia, ez dezu denbora asko. Ai, ze polita. Itxasoko izar bada. Ez dezu ikusten, baino itxasoko izar bada. Denbora gehiago inbertituet, pixkat materialetan eta, deskubritzen materialak, zein dian onak, zein dian txarrak, kombinazioa kolorianak eta hola, eta gero ja material hori dakatenean itian ez deta inbeste denbora inbertitzen igual, ez? Baina gehiago da igual... Lortzia... Bai, bitarteko zea hori, experimentatzen jutiare bai, zerre funtzionatzen, zerrek ez, eta hoxe. Ze ondo, eta adibidez, olako merkatuak edo, azokak, zure ustez gehien berko zian? Hombre, beti da ongi etorria, ez da, guretzako adibidez, gu ez gehala honta dedikatzen, eta kriston aukera da, beste azokak egia esan ez dakit nola funtzionatzeuen, baina, supostatzet alokairu bat edo zerbait ordaindu berko ala parte hartzeko, hemen azkenian da, doakoa eske irabazten bakarrik ateatzea, orduan, aukera gehiago balin badaude olakoak, gu aurrea. Bakizue, sortu nahi balin bazue, azoka gehiago kontatu berekin, da nerekin igual. Hemen txongo beha, elkarrekin. Bueno, alde urrengo urtian, hauite balin bada berriz, espero dugu aiet, berez hemen juntatu da, erakutzi zure udarako produktuak, zure izarrak. Perfecto. Hau ondo jute bada, nik jarraituko dute gauza berriak iten, eta... Ondo jute bada ez, ondo jungoa. Perfecto, hori da. Mesedez, mi esker etortzagatik, eta txalo bero bat, mesedez iratiri, mi esker. Bueno, mesedez, urrengoa, Sara Izazti, mesedez, jangelara. Txalo bat, a berse, lo hartu alde zueo. Kaixo, Sara, ze mouz. Hola, kaixo. Kendu ze, bestela, bitu, hartu mikroa, hori da, eta listo. Bueno, Sara, ja zure izena esan dut, spoiler, baina aurkeztu zure burua, mesedez eta zeitezun. Bueno, kaixo da noi, ni Sara naiz, Sara Izazti, eta nire marka nudo da. Da, krotxetezko marka bat, eta bai teitut gaur ekarritut poltsak, baina danetik anitet. Pasatze bazaten ere postutikan horrekozko dituzu argazkiak eta hola, asike. Gauza bat, marabila bada hau. Behitu ze gauza politi deitun, mesez. Gero nik nahet kola erraldoi bat bere postuan, mesez, behitu ze gauza polit. Txalo, ez? Eta, bueno, Sara, kontau jazu, zure markak nudo izen hau, zeba.
beti kuriosia daukiet Instagramen ikusiet, TikTokean, nudo, zeba. Ni hasieran hasi nintzen iten, eta nire markak izena zuen knitwear. Nola? Knitwear inglesez. Knitwear, oso ondo. Ropa de punto bezala. Eta azkenean irutu zitzaiten, horrek asko limitatzen zila, zeba, da como ropa de punto, balin bakazu, ez dakizu, da asko marka bat, zudaeraz izena eukitzia. Orduan nudoa pasan nintzen, bai, korapilloak inin dauden gauzakiteko, eta nahet futuro batian, igual ez bakarkan puntuain, sino aurre hojun horrekin. Ez dakit nola, baina modu batea hoez. Lasaiz, etorkizuna bakazu, iteituzun gauzak pasada badia. Oain dela, zenbat urte hasi zinean, Sara? Balin bakizu. Esango nun oain dela 3 urte dola, selektibidadian ikasten neonian. Selektibidea ikasteak denbora asko kentzeu, Olako gauza politak ateatzea normala, selektibidea zenek ikasteu gaur egun. Nik, ez. Hori. Bueno, bai. Eta, bueno, kontatu. Momentuan ikusi nun ikustet argazki bat, enaiz utzon dugu atzen, baina ikusi nun argazki bat, eta esan nun, nik hau nahetin. Eta uste nun erresa zala, ez da bat erresa. Baina, zu bakarrik ikasi zenun hau egiten? Tutoriales, tal... Tutoriala, YouTubetik. Bueno, nire behin esan berrakat saiatu nitzala, eta poltza hori etzan ondo atea, de hecho etzan atea porque nun bukau. Orduan, pixkat, justi. Hasieran pixkat komplikagoa emate, baina gero ja guztu hartze bai oso zeituan itezu. Eta zenbat tardatzezu, iten? Depende tamaina, baina hau esango nun 4 ordu, hola. 4 ordu? Bai. 4 ordu? 4 ordu. Osa, mai hortan zenbat aste bat edakazu mai hortan? Osa, Lana, bai. 4 ordu bat iten, ostras. Bai. Lanpilla da hori, mesez, txalo bat, zarantzat, bueno, txalo bat ez, 5.000 txalo, zarantzat, 4 ordu asko da. Asko da. Ta notatza dedikazio bat da, hor interes bat, olako gauzak iteko, olako poltza politak iteko, gaina harritxuakin. Haue berria dia, ez? Bai. Zen zure Instagrama ikusita dakat, eta berriak dituzu kontatu jazu produktu hauek, aber. Hasieran pentsau nun, azkenean zaila da itea hain publiko handi antzat bezala produktu bat. Orduan honitzen bueltak ematen, eta nahi nonin zoze, danai gustatzia da ona, aliketa denbora gutxien tardauko iten, aliketa kostu gutxien hori dana. Orduan, ikusi nituen, poltza hauek itea askatela, eta bai harritxo hauek kendu eta hola ikusiko zen jarritare, bai gero lokarri batzuke bai dazkator, orduan, azkenean Jokua mateo, ez? kombinatzia dakazu, orduan bakoitzan guztua aliketa gehien urratzeko. Gaina, ez dakit nahi indezu, baina nahiko ondo kombinatzen guain zure outfitakin poltza honek, nahi indezu. Behitu, erakutzi, altza. Behitu, bere markakoa, nudo, txalo bat, elmertxan. Bueno, ez dakit mertxan da izina bakazu, no, onena. Hau bakarrikan indezu. Edición limitada, ez? Hori, norbaite gustatzen bazaio igual pentsauko, Gustatzen zaizu, ez? Bueno, igual badaka, replanteatzea gauza hauekiteko kamisetako hain, zen edaki. Bueno, Sara, nik esan ere partez, benetan pila bat gustatzen zaizkit. Azken aldian bere Instagramen sartu naiz, nire lagunak badaki, ze grupo abialen un lenguan behitu, ze gauza egin ditugun, eta benetan pasada bat dala, eta hola jarraitzeko ze benetan lokura. 1000 esker, etortzagatikan, eta mesez denak bere postura, oain kola gigante bandat ikusi. 1000 esker, Sara. Lasai utzin baina. Urrengoa mesedez, Olaia. Kaixo. Bueno, emateun pizka jendia serio hola dao, ez dakit, lo hartu ezue, bai ez, ondo izazte pasatzen ez, Maider bai ez esateu, dendatik, ondo zaude ez, ondo entzutea, bai, bestela esan, buia ingo deuta. Ai, bueno, Laia, mentzaude, zaskar etorri zean, kaixo. Bueno, Laia, kontatu zeitezun. Bueno, ni hasi nintzen kuarentena garaian, nire ama kasako bolita eta hola zezkan etxian. Eta, pues, hoiekin pultzera, koiariak eta hola egiten. Eta, nire lagunak hasi zian eskatzen da hola egin bat, zea, arizko pultzerak eta hola. Eta ikusi nun, jendiak nahi zitula. Eta hortik, zenitzen, bario gaineraztunak iteitut, eta poco más. Erakutzi, aprobetsatu eraztunak. Osa, nik uste nun bakarrikan belarritakoak dola itezen ditula, oain eraztunak. Bai, eta koiare bat gehatza, porai. Ui, igual denak saldu dituzu.
Osea, kuarentenako gauza bada hau, ez? Eta hasi zinean laguna egiten, baina gero ikusi zenun exitu auki zenula, eta aprobetxatu zenun goraka da hoi, saltzeko. Nigoaten naiz kuarentenatik atea, tan garaioetan, ez dakit, belarretako batzuk igual 3 eurota saldu, baino momentuan zan, nire gaueko litroak horrekin patuko ditut. Gaueko parrandako zerbeza, o, bueno, igual kalimotxua, oain ioen due, baina, bueno, kalimotxore bai altzen un patu. Baina hor erabaki zenun, dirutxo hori atatzia ona zala, bai material berri hauek lortzeko. Hori da. Eta gauza berri pila iteko, ez da? Bai, eta aparte Zoe pelukerian dazkat saltzen. Zoen pelukerian dazka. Onena, nerea, musu bat. Beiratu kamara eta esan berriz. Nerea asko maite izut, eskerrik asko. Nahi dinitunak ikusi nere belaretagoak Zoe pelukerian daude. Hemen beti promoen, berda. Hortako gaude, ez? Eta, bueno, Laia, nik beti ikusi zut Instagramen oso aktiba zaudela, baina esaia zu egia, ez da zure lehenengo merkatua, ez da zure lehenengo azoka. Azoka gehiotan eontzea zu. Bai, bueno, batzuk bestiak baino beto jundia. Ui, eta hori? Zeba, parreite izue hortikan, zeba. Konto izan zen, aurreko urtean zain zuen. Makume ekintzaile gazten azoka Alekoian, bai. Eta hori oso ondo juntzan. Sako giri zeuden, jendia ondo zeon, animatu jendia. Bai. Baina, hain dela 2 aste, nire laguna eta ni junginan zestura. Zein da zure laguna? Izena bizenak, Nerea Gaona, Anderea. Ta junginan zestura, eta nila pentsatzen, bueno, hemen saldukoet, hemen inorrek ez ditena ezagutzen, zea. Ta zaila honitzen desete materiala taula egiten. Total, gozaian gehiago gaztau genula ia. Saldu nuna, baino. Broma izangoa. Ez. Osa, 0? Bueno, pixkat. Pixkat, baina, karo, gero ingenun jankakin, porque, karo, guri txiginan da zan genuen. Bueno, ondo gozalduko deu, gero lana dator. Karo. Eta etorri zean ere praktiketako umiak, eta bukau genuen behaekin tailer baten. Ni behai, bueno, bai, pultzerak ingoitu guri. Esan zure amai etortzeko. Esan jende gehiago etortzeko, ez? Betetzeko pixka postua. Ba, nada. Bueno, nik uste etor garrantzitsua dela, eta hau pixkat aholku bezala, nien aiz gazte sortzaia, ni marmarrian. Baina, garrantzitsua dela, olako azoketan ez dakizula beti, arrakastaukiko zuen edo ez. Bai. Baina, beti parre batekin, ez? Irribar batekin, da behitu. Arrakasta bat dakazula, oso ondo. Ez dakazula, zure esperientziantzat, un plus, ez? Bai, eta parte politena da, azkenean, nahi gaur erosizkiena gehienak izan dira nire lagunak, ezagunak, ekipokuak, zea, eta orduan ilusia egite, porque gero alkaletik ikuste jozu. Zure gauzakin. Oida, antzeko belartekoak igual eukiko ditu interneten erosita, baino, atea dela kalea zure belartekoakin gaina igual ikusi, zea, nahi horrek ilusian dira egite. Bai, da gaina hori zure laguna dala, oza, bueno, bera laguna zehala, zure lagunakin dako zerbait, apunta haue, zuek, laguna zaztela. Baina bai, nik uste garrantzitsua hori dala, jakitia, olako gauzetan, badakazula, bueno, badakala jendeak etortzia, edo ez. Baina gutxinez, bizibilidade hori garrantzitsua dala, ez? Eta amateun ez ondo dela, jute zure postuan gauzak ikuste ditut, baina nahiko utzare, bai, nik uste jendeak erosi zula, zose. Bai, zose onda, momentu aten hor inda blokeo bat. Blokeo bat inda, hori seinale hona da, Zure espektadoriana. Seguro neriana, igual zure gati jundia, Zene dak, eta orduan, baina ja desblokeau zaigu pasilloa. Bueno, espero, bigarrengo blokeo hau zuregatik izatia, baina benetan pasada badala itezula, segiola eta zestora berriz bueltatu berrebelema zuen eskak lasai jendia jungoa, ni jungo naiz berbalin bada autobus hartukoet, eta benetan, da zestuan balin baka aurrengo merkatua, denak zestora, mesedez, denak bere produktuak erostea zestuan, bale? Eta mila esker, Olaia tortegatik, eta arrakastazko izan, zaindu. Eskerrik asko, Olaia! Eta zure eraztunak eraman, bestela lapurtungo izut bat. Bueno, a ber, urrengua, Laura, etorri, sustorpegiakin behira udit, Enzi ondo ega pasatzen, no? Ez dut bildurra maten. Ez? Maider, Paulo, eskerrik asko. Olako elkarrizketak, bakizue, lasaian, laguna gea. Kaixo, Laura, zemoz. Hementxe zure mikroa. Ai ama, zema jende, Jende asko ikustezu. Bai, bueno, hain gutxitu inda etorri, mesez ikusi, Laura etorri ala. Bueno, Laura, kontau jazu, zein da zure marka, bueno, zein dan zuen marka, ze ez daude bakarrikan, kontatu jazu. Hoi da, bueno, gu Maui gea, hor gaude. Kaixo. Eta Laura gea.
Eta hori guazi ginean, bueno, txikitatik angea lagun minak, ikastolakoak, pili-mili. zipizape, txikitatik da hori. Biai paralelamente ikasi deuna moda pioa gustatzen zaigu, bitxia pioa gustatzen zaizkigu, eta beti hitzaite genuen, igual ez zaudela hainbeste marka, euskeraz edukia sortze zuenak bitxian inguruan. Eta guazkenean, zarauztarra gea, eta bai ikuste dugu moda, perspektiba batetik euskera sustatu behar da, gure balioak erakutsi behar dira, eta batez ere ondo pasatzeko dala. Orduan, pentsatu genuen Gabonetan, hau da superberria, Gabonetan, bai, kolekzio txiki bat atatzea gure lagunantzat, de hecho, kolekzioan bitxian izen bakoitza kuadriako baten izena zan. Ze polita, ke pena no zuen kuadrian. Hor dago bat. Zuen kuadria, kaixo. Ez dakazue, ez? Inorrek ez daka? Oso gaizki. Gaizki, ez dezue ekarri. Baina hori eta gaur egun hemen txezegitze dugu. Bueno, hemen ez da gutxi, Ni gauzat esan berde, lenguan kuriosatzen ebilin ditzen ze, klaro, nahi esan zen hau iteko, baina ni, marka denan Instagramak behiratzen egon ditzen. Haike kotillear. Ta ikusi nun izta histori bat, makina raro batena, gauzak personalizauak iten kontatu hori. Osa, superpro. Bai. Bueno, ikasten nahi geha, danak bezala. Bai, azkenean ikuste genuna zan, beti zuotezea pentsatzen, nola aldeu berritu o nola aldeu berrikuntza bat sartu zure markan. Eta bere garaian, ingenun beste proiektu txiki bat, kortadora laserrakin. Eta hor duen genuen, bitxiak azkenean zure egunerokoan jartzen dituzu, nola aldeu oroitzapen bat grabatu. Eta basikamente, zu baldin badakazu irudi bat o argazki bat, kortadora laserrakin grabatzen deu, eta irudi hori koiare edo erastunean ebalda pertsonalizatu, data bat, irudi bat, eta pultzera moduan jartzen deu. Etortzan nire bikotia, ez dakat, baina igual etorkizun baten nire bikotia gola erastun batekin personalizaua, Bueno, aldu izan, bikotia, laguna, familiarra. Oso ondo. Ez, baina, lenguan ikusi nun, da pasada bat irutu zitzaiten. Eskerrik asko, Zuei, baina nik gauzat esan berden. Guk zurire ez talkau dizugu. Orduan, hau, trukaketa bada, match bada, ez? Eta, kontau jazu izena, Maui. Porque nik Maui me viene Paquita Salaseko, ¿dónde está el mail? ¿Dónde está el mail? Horregatik handa? Bai, ta ez. A ber, gu gure kuadrian hor daudela Paquita Salasekin obsesio puntua dakau. Zenek ez dukusi Paquita Salas? Bueno, zenek ikusi Paquita Salas, altza eskua. Jende pila batek altzau du eskua, Zarautz erdiak, zemen ia herriosua da, bueno. Bai, eta ez duenak altzatzen da ikusta daka, Badaki existentziataz. Porque hori da, kultura. Kultura, baina oinarrizkoa. Bai. Eta hori, pixka bat, brometan zeizen jartze deu, elkarre representatziguna, ateazan Maui da esan genuen. Maui, eta listo. Iruditzen zait hortan, asmatu ezuela, izena, gaiak izton katxia da, en plan, pila gustatzen zait. Bai, Maui geha. Maui zehazte, mesez ez biali gemaikan, donde está el mail, igual spamian dakazueta, baina gaina, ikusi zuet kriston aktibaz Instagramen argazki pilateatzen, notatzea bizaztela da gaina pasioriak azuela, ez? Bai, azkenean, hori, ite deu ondo pasatzeko, gure inguruko jendiantzat, ez deu pentsatzen honekin aberaztetzea, ez bakoitzaia bere... Espero deu baietz. Espero deu baietz, baina ez da helburu bat, eta hori, norbaiten nahi baitu gure bitxiak erosi, 310 bai daude, gure oso lagunak diala. Esan kamarai. 310 gaude, eskerrik asko Maneto, asko maite izugu, eta hori. Nik gauza bat esan berdet, hau da maz por cotilleo, bakigu, hemen marmarrian denak. Bize azte, eta inoiz ez dituzu eukiola rifirra zeikan azerriak, baietz esateu. Mira, honeako da txarreako oso lagun honagea. Txoin, txalo bat, mesedez. Hori? Esaldi hau oso polita izan da, emozionatu zaite, Kiston gauza polita esan du, Baina kontatu, a ber. Zoze txarra. Zoze txarra. Bira, lehalagea, ezke dazkau historia batea, gu berdin du, herriosua o kuadriosua gure kontra dao, gu beti lehalak izango gea. Asi me gusta, oso ondo. Hori, hola da, eta gure kuadria osuan, gu gure kuadrian, pioa maite du gure kuadria, eta da, lealta pura idura. Beti hay que ir a contracorriente.
Originalak izan da, norbaiteko lasoze txarra esatelen bau, pit, Asko esate oso bordiak gala horregatik, baina ez jatorragia. Bordia zaztela zibeitu, ze ondo igan pasatzen, bordia alda, ez, kuadriakoak obviamente ez zango, ez baino benetan, pasada badala, oza, nik gero zuen postutik pasako naiz, eta kontatu gehiago oso beto ze gauza gertau dian behaien artian, ze seguro nahi oso zeatako jetela. Txismeai. Igual hori marmareneko beste kapitulo batako uste deu. Ba, ahí lo dejo. Baina benetan, mila esker etortzagatik. Zuri, eskerrik Ta asko. musutxo bat, bestia, magui. Eta eskerrik asko. Txalo bat, Laura, y Mercedes. Fuerteo. Bueno, a ver, notizi on badaka da txar bat. Osa, txarrakin azte naiz. Hoize bat erantzun, Bueno, a ver, txarrakin hasiko naiz. Azkenengo gonbidatua etorriko hauain. Osa, azkena da. Ez dakiz horutan bizigean, baina azkena da. Ta ona bakizu ezein da, nire kuadriakoa dala. Uxue! Fuerteo. Hola, Uxue. Ez diot ezagutzen, Ez diot ezagutzen. Hola. Ze mouz? Onda, fonika nago. Ai, ama, ez darri hori. Bai, oso gaizki. Ai, bueno, ordun mesedez favore bat eskauko izuet. Eidiko barra Uxue Mateo, afonika da ordun mesedez. Ez isildu, mesedez. Gaixua, gaizki dao, beregatik anin. Oi, que fuerte. Bueno, Uxue, zen mouz? Ondo, kriston urdurina, honegatik ane. Honegatik? Bueno, favorez, Osa, bestiak ja, kendu zait, urduritasuna baino hain. Hau gure artean gatza, etorrian denak kriston ondo indue, así que zuk a la altura berdezu. Nik ez dut oso ondo ingo, baina, bueno, vale. Bueno, kontauia Uxue, ze bat horri zea honea, eta zure maian ze eskaintze jozu jendia, ze saltzezu. Ba, nik saltzeitut resinakin indako koiariak, erastunak eta belarritakoak. Gauza pila. Hori da, dana polipolita koloretazkoak, brillantinakin, esan aia berezi. Berezi. Baina nik momentu batenekan obsesioa Grecia jutiakin. Gresira? Bai. Ze dirukin? Porque ez dakau dirua, Gresira ezin daukun. Ez, enaiz jungo. Ta nola enaizen jungo, ba, nire markaiola jartzei eta jazta. Ze ondo, oza, baina, a ber, esan diazu aspaldi, oza, oain dela zebat azizinan honekin. Oza, berez hasi nintzen, kuarentena baino pixkalde nuola nire etxian gauzak iten, zilmaz, etxian ekanakin, hasieran zeakin hasi nintzen arzillakin. Bai, lehen urtean, de hecho, hemen honitzanean arzillako belarritakoan eskan, eta hori, hasi nintzen pixat etxian probatzen, gero lagun batzoi ematen, nire amai asko gurtatzen zaiola. Ta mentxe bukau dezu, ez? Pospozik. A ber, esan berra dao, nik pixkat promo ingoiot. Baina, a ber, Uxueaz izan erastuna, koloretazko erastun pila bat iten da, aurten, produktu berri bat atzea hau. Oida. Eta, de hecho, hamen dakat jantzita, dala koiariak, oain arten eskala da. Lepokoa. Oida, lepokoak. Lore bat, koloretazko, behitu, nik egia zan... Aurten lore asko askat postuan. Lore asko askazu? Bai, udaberria. Zenbat? Udaberria etorri ala. Karo. Loraldia, ez? Eidikon loraldia da, hau txalo bat, Eidiko, loraldia dala. Ta bueno, es que Eidiko editu berri zu baina Uxue, zea. Eidiko. Bueno, Eidiko, a ber, zenbat tardatzezu resinazko produktu hau ekiten? Ze, uste tenez, labia asko erabiliezu, azken aldian. Ez que, bi modu aldiain, resina lehen erabiltzen nun, labia erabiltzen nun arzilla aiteko, eta resinak intzan, erabiltzen nun resina, 48 ordu bernitun, kanpuan sekatzen. Baina, ezin nun, hainbeste tardau, orduan beste bat hasi nintzen erabiltzen, eta hori zala UV argiakin, azazkelak margotzitu zunean jartzitu zua sekatzen. Katxarro hauek etxian jakiko zue. Oida, eta berez eguzkiakin ebai sekatzea, horrekin. Osa, bueno, azken aldian, keston eguraldi hona indunez, gauza pila indin duzu, no? Bai, osako. Bastate estresauta. Bai, no? Kontau biazu, osa, azkenian hemen denak keston ondo gaude, hemen ikuste dituzue produktu pila, baino, maira produktu haue denak ekartziak, kostau iteu, ez? Kostau itea, eta gaina nien aiz oso pertsona antola uiteuna dana. Osa, etza ondo antolatzen nahi esan? Ez, autokritika itea hona da,
A ber, kontatu. Asko prokrastinatzea tola esatea. Nola? Prokrastinau. Zuk uste baketela nola esatean? Bueno, ez, igual du, ez erabili igual hori. du, igual du. Hitz hori, kortamos, Bueno, segi. Hori, eta egon ezela, hola, azkenengo momentu arte, baina dana nire kulpagatik. Osea, gaizki. Baina, bai, lortuet. Ez que hori da garrantzitsuena, osa nahiz da sufritu, izerditu, ez? Kriston borroka pilauki, oztopo guztuei golori sartu, ez? Azkenean lortu ezula da zure maia. Laguntza ekidete bai, nire kuadriako jendiak lagunduit, así que etxalo bat. Zure kuadriako jendia en plan, Irazkik asko lagunduit. zen gehiago, Ianek ez. nik bai, Atzo, Bai, zenek, zuk aktitudea asko jarri ezu. nik asko motibatu jot gauzak aurrea egitea, eta atzo, esan berra dago, gaueko ordu batetan, irabazi arteko finala ikusten. Bai, nire pixukoak, naroak, asko lagunduite bai. Atzo gauean egon ginen hor, ja eskenengo retokiak ematen, eskerrak. Eta egon ginen naroatan izukaldian, Pegatina. pizza usaiakin, kekiston gozia Bai, genekala, bai. pegatinitak mozten. Baina horrek ez daka kalitateakin zer ikusia, no? Bueno, Ez daka. Esan be- Hobeto tatzea, hola. Bai, azken baina momentuan. esan berra dore bai, pegatinakin bai histori bat euki genula. Ze historio. Bueno, zu kontau o ni kontatzet. Ez historio, ez dakiz eta A ber, ni kontaukoet. Bale. Merkaua zehola genekin oain dela 5.000 hilabetetatik. Ta dena zeutze genuen azkenengo hilabeteako. Hori dena gertau zaigu, bai, unian Leheno esan lanian, deten azkenen momentuako, hori. hori. Baina, asuntua da, klaro, eskatzeituzunean internet bidez, produktuak, ez diala etortzen urrengo gunean. Ta usuektanik, pegatinak nahi genitun, eidikonak eta marmarrianekoak, ta, esate zigun, etorriko ziala, 10 egun eta hola. Bere saiatze zian, maiatzak batetik laura. Maiatzak batetik laura, eta segun eta gaude gaur, inorrek ez daki, apiriak 26. Osa, bagenekin etzeala iritsiko. Ta gukalare erosin genitu. Baina izu, bestela, aparte de egun ontako eukitzeko, ondo zehon. Hori ba, etorkizunian gertatuko zian azoka hoietako. Hoi da. Baina ze gertau zen, atzo usue juntzala etxea, gauzakitea. Ez da, jauziteten korreo bat, está en reparto, tani, bueno, está en Está- reparto pa estos días. Está en reparto guia, Urduri, bai. Ta jaun izan etxea, ta nire hoi gainean, aitak supongo hartu guzula, paketia zehon, eta segituan edatzen izun. oza, argazkia belizin da neharreza zenitzen literal. Oza, txalo bat mesedez Así que danak guretzat. pegatinak hartzea. Osa, nik usteet, bai. Osa, nik usteet hemen produktua garrantzitsua dela, baina mertxa, pegatinak taula, beste puntxe bat emate joela, ez? Nahi duzue idikon pegatinak, ero? Bai o ez? Marmarenekoak, ez daude, badaude. Ez da kasuan, no? Hemen dazkat, hemen karterita hontan. Vale, pues ya nire bai hartu pegatinak. Zurire bai hartzeko pegatinak. Karo, neire bai, zertako ekarritut, ez? A tiempo. Baina bai, egia da que pizkat bizitzak bai golpe bat eman digula, golpe de realidad, ez? Ta urrengo azoka bateako, hipotetikoki esangoet, ikasi deula, ondo antolatzen. Nik 100% ikasiet, hola esibitzia. Osea, ya está. Estresauta ibilizea. Oso estresauta. Galdera serio bat ingo izut. Galdera serio bat ingo jot. Zerrekin estresauza gehiago? TFG-akin o azoka honekin? TFG-akin asko estresau naiz, baino bestiakin neolako atope azken egunetan. Bestia zenekalako motxila moduan, no ez? Motxila. Claro. TFG-an asuntoa ja beste asunto bada. Beste asunto bat. Bai, hori ez dugu TFG, itzengo. beste saio batak utziko dugu. Ez da hortaz hitz egiten. Baina bai, egia da, que ikustete, bueno, mendikan ez dut ikuste, baina leheno pasa nahi zure postutikan, da Bai. kolore piazka zula. Bai, polito hola, no? Kolore askokin. Nei bereziki pia gustatzen zait kolore pia ukitzia, pizkate A bai ber, bizualki ondo sartzea. Bakize ba, kolorian are bai, ni naiz kriston pertsona indezisa. Ta orduan, ite bat kolore bat ezin ditut olako kolore, plan, kolore horiek bakarrikan atea orduan. Zanu, bueno, Neire berdina gertatzen zait, ezin geha bi koloretan mugatu, oza, behitu kartelak. Oza, hau da, pegatinak ere bai uki genuen kolore hautaketa eske kolore importantea. hautaketak euki genuen drama bat, ze eske biak egia da parte hortatik nahiko antzekoa Oso gala. bai. Asko kostatzen zaigu aukeratzia, eta hobeto, enbede bi hartu, hobeto 5.000 egin, eta hola denetik handakazu, pegatinak ere bai. Behitu nire hau zaia, jo, Igual kontagia hau indizu. Ja, asko aigea.
Baina, bueno, Usue, ze musik ustezu, azoka hau? Ondo, kriston ambientia da, osea, Bai, ezta? en un olako hainbeste jende espero, así que oso posik. Así que Osea, tope ondo. erantzuna positiboa izaten nahi da. Oso, Eta oso zure ondo. dendan, jende asko dator, Bai, bai. ai datortzen markatu. Bai, jendia pasatzea eta dana oso ondo, así que posik. Ba, espero, arratzalean zehar jende gehiago etortzia zure denda. Eta barkau, esanin berdet, hortikan deklamau dela, Maider da Amaiak ebai lagundu diaela. Maider da Maia? Pesa daudela hor, bai. Egia zan, asko lagundu izue txalo bat, mesedez, txalo bat. Ta, bueno, beste txalo bat, mesedez, Usue Mateoi eidikoi, bere lanagatikan, eskerrik asko zuri etortzagatikan. Eta suerte geho. Bueno, zuetaz agurtu baino lehenuo, eklater den datorren naiz hemen Eneritz Rojasek lan aiteu, bertan makillajea, ileapaindegia, bitxiak, gauza pila aiteitu orduan etorri gurekin ikustea. Bueno, ikusi dugu Eneritzek zertan iteu lana eta bere lokala nolakoa dan. Beagabe gure desfilia etzan dana izango, ze bere lana oso fundamentala da gure modeloak dotore juteko. Orduan, eskerrik asko Eneritz, gerturatu, eklater denda eta hurrengo arte. Ba, bueno, zoritxarrez, bukaerara iristen aigea, jende pila bat pasada, jende pila bat ezagutu deu, nik izton guztuan hau beste 5.000 orduen goritzan zuekin, baina eske ja me kortan el mikro, ja gehiagitzein dut. Ta ez dakize gehiago esan, pasada bat izaten nahi da, posgarria da ikustia herri dena hemen daola, gazte ekintzaile hauei animoak ematen, interes hori jartzen, eta gauzak erosten, ze benetan gure herrian da bai ingurutan talentu asko dao, eta talentu nire bai errekonozitu inberda. Eskerrik asko udalai, hemengo espazioak eskaintzagatikan, guregan siniztegatikan, eta eskerrik asko etorri zazten denai, zuei, entzuten nahi zazten nahi, kamaratzean nengo zazten nahi, espero asko izatea, ze honek kurrada askoaka, eta eskerrik asko azkenik gazte sortzaileai, ze niretzako eredu bat zehazte, lan pila bat itezue, berdin dizue jendiak ze iritzi dakan, gustatzen zaioen, ez zaioen gustatzen, garrantzitsuna da zuei gustatzen zaizuela itezuena, eta mesedez azkenengo txalo hau zuentzako. Eskerrik asko denai! Ya está, bukaude! Eskerrik asko! Eta ikusi Marmarrian. Karo, que jende dena torria. Pero Marmarrian ikusi entzun. Kompartiu linkak YouTube, TikTok, WhatsApp, Grupo de la Familia, denai, bale? Beti Marmarrian, bale? Agur!